Eta, etxegutik aterako dira etorkizuneko beste hainbat eta hainbat ogibide albaitariak esate baterako. Gaur greba eguna dute, estatu osoko deialdia da eta 10:00-tik 12:00 klinikak ixteko dei ere egin dute. Madrilen egingo dute manifestazioa, manifestazio bakarra dago dituta estaturako, eta nekazaritza, arrantza eta elikadura ministerioaren aurrean egingo dute. Uztailaren 16ko dekretua aldatzeko nahia da mobilizazioaren muina, albaitariek erabili behar dituzten sendagaien banaketa, preskripzio eta erabilera arautzen duen legea alegia. Eta pixka bat ulertzeko haserre hori ere nondik datorren adibide argi bat daukagu, 80.000 euroko isuna izan duena Irati. Albaitari bati ezarri dute, 80.000 euroko isuna, isun hori irmoa da eta bide judizialaia da zabalduta dago ikusteko zer gertatzen den. Kasu honetan aipatzen zenuen, antibiotiko horien erabilera murriztea da legearen helburuetako bat, baina albaitariek salatzen dute horrek mugatu egiten dituela zein tratamendu jartzen aldizkieten animali horiei. Isun horiek 60.000 eta 1.000.000 euro artekoak izan daitezke, eta aipatzen genuen jada lehenengo erabakia iritsi da, 80.000 euroko isuna. Eta nolabait esateko hori gasolina suari botatza zuzenan izan da albaitarientzat. Presbet izeneko portalean antibiotiko eta medikamentuen preskripzio guztiak sartzera behartuta daude eta sistema eragingabea delakoan moratoria eskatu zuten. Baina printzipioz ez dute espero zuten erantzuna jaso. Egoitz Bikandi, Bizkaiko albaitarien elkarteko presidente ordea da. Egoitz, egunon? Egunon. Ia gu albezain txukun saiatu gara esplikatzen. Baina hemen badator koxka, berez ere nahiko lan daukan albaitariari jarritako motxila pisutsu bat, ezta? Bai, nik uste bat, azkenean zailtasunak sortu jakuz eta burokrazia pilo bat. Eta horrek azkenean iten hauena da, jabea tratamenduak emon behar dutzonean maskotari, dana, luzatu iten da, zailtasuna, burokrazia asko sartzen da momentu honetan. Orain arte ez zirelako erregistratzen, maskota animalia horiei ematen zitzaizkien antibiotiko eta gainotzeko medikamentuak? Maskoten ingurua ez ziren erregistratzen, orain hasi gara. Eta, horrek gauz ikusten ez, edo fokoa ipinten da, hor, zailtasuna burokrazia horretan, baina honen bai badekoz beste problema piloa. Adibidez, gure irizpide profesionala izten dela alde batera, bete behar ditugula fitxa teknikoa, produktuen fitxa teknikoak, eta batzutan, ikerkuntzak, aurrerapenak esaten dabe, badauzela medikamentu edo tratamentu batzuk izan daitezkela eraginkorrak, beste gauza batzuentzako edo patologia batzuentzako. Zergatik esaten duzu Egoitz, zuen irizpidea jartzen dela zalantzan, zuek erregistratzen dituzuen dokumentu horiek ondoren badaukatelako epaiketa edo alako fiskalizazio bat? Ez, alde batetik fitxa teknikoa, produktaren fitxa teknikoa bete behar dugulako, eta gero gertatzen ari dana da, errezeta bat egiten dugunean eta farmazira biaten direnean, tratamendu hori jasotzera, gertatu daiteke farmizetan, biltegian edo beraien botikinan, ez eukitea guk ezarritako tratamendua. Azkenean, pertsonen distribuizioa edo medikamentuak farmazietan albaitaritzarako ez dago guztiz egokituta, eta guk lehen kliniketan geneuzkan produktuak izan daiteke farmazietan ez eukitea. Orduan, atzeratuten dira epeak, eta gertatu daiteke joatea jabea farmazi batetara, eta gero bueltan etorri behar izana albaitari klinikara. Antibiotikoen kasuan, errezeta hori igual anulatu beharko gendun, barri bat egin eta presbet bidez ostarabe izendatu eta eguneratu. Dekretua beraren erronketako bateko hitza aipatzen zen, arazo bat dagoeneko identifikatuta egon bazegoela baita ere, albaitariek botika edo antibiotiko gehiegi erabiltzen zituztela edo, helburua behintzat bazela hori murriztea. Bai, baina gu gara berez albaitario bebe saiostu nahi duguna eta gura dugun antibiotikoan erabilera hori egoera edo era arduratzuan egitea, ezta? Ezin dugu esan guk ez gauzela horren alde, noski gauzela horren alde, eta badakigu azkenean osasun bakarren inguruan ez, beti edanik esan duguna, pertsonen inguru giroa eta animalien egoera horretan, guk badekugula erantzunkizun garrantzitsua. Orduan, guk ez dugu esaten legea ez dugu lanai bete, baina moldatu behar dela egunerokoan eta guk egiten dugun lanari. Goitz, prezioarena ere, badelako albaitarei askotan aurpegiratzen zaizuen zerbait,
aukeran garesti xamarra dela. Bueno, a ber, zerbitzua dena delako, baina honi referentzia egiten nion beste eskaera bat ere badaukazuelako, beza gaur-gaurko oraindik 21%koa delako, eta azkenean, bueno, gure kutxunen osasun egoera zari garelako. Bai, baina nik uste dut, momentu honetan itxi beharko gendula apur bat alde batera eta bestera, ez? Nik uste dut alde bat eta egiera sanitario moduan 21% dekogula beza moduan, baina garrantzitsuena da egoera honetan, errege dekretu honek zer nolako eragina aukin dagoen egunerokoan. Eta hori argi dago, gaur Madrilen 10:00-tik 12:00 manifestazio bat dagoenean, eta ikusten danean klinika askok itxi dabela klinika Madrilera bertaratzeko. Orduan, errege dekretu honek zailtasun handiak ipintzen ditu, eta nik uste dut hori dela fokoa ipini behar dugun puntuan, ez? Gero bestelakoak dira, bai, garrantzitsua direla, bai. Eta honean dekretu honega zer gertatuko da, edo zer gertatu daiteke garestitzea kontsultak azkenean. Eta azkenean zeinek ordainduko dago jabeak, baina ez da guk ezartzen dugulako eta gu gura dugulako, ez? Horren ingurukoa jasatzea, baina ez dakigu zer da zela joango diren gauzak egun hauetan edo hilabete hauetan. Egoitz Bikandi, greba deialdi horri adi, badakigulako gainera Euskal Herrian jarraipen zabala izango dela. Besarka bat, eskerrik asko Egoitz. Eskerrik asko zuei, Adimen artifizialaren garaian, sektore eta